Gaua izanagatik, deigarria egiten zaie albotik pasatzen diren donostiarrei. Ez da Banksyrena, ez du inolako zantzuri behintzat, baina seguruenera polemika iturri izango da hau ere. Bertako marrazkilariak asko haserretu ziren, udalak euren arauei muzin eginez, Banksyrena izan zitekeelakoan grafiti bat mantentzea erabaki zuenean. Honi buruz ari gara, alde zaharrean agertu zen. Orain galdera zera da, eta honekin zer gertatuko da? Galdera horrek ez du oraindik erantzunik. Odon Elortza harri jasotzaile itxuratuta marraztu duenak bertakoa behar du izan. Akaso inguruarekin ondo uztartzen zuela eta Banksyren grafiti hura mantenduko zutela erabaki ostean, udalarekin hainbeste haserretu zen marrazkilari horietako batena da. Akaso ez? Edozein kasutan, zinemaldiaren erdian sortu zen polemika. Orduan agertu zen grafiti hau. Banksyren Exit Through the Gift Shop filmea aurkeztearekin batera. Polemikak polemika, udalak azkenean grafitia kendu, garbitu egin behar izan du. Norbaitek boikota egiteko spray beltzarekin estali baitu. Baina egin dezagun atzera, oraindik grafiti honen etorkizuna airean da, eta ikusi nahi duena garaiz dabil, Loiolako pasealeku honetan duzue.